Anaiak inkontez ongit horri. Eskerrik asko. Zelan gabiz? Uda gozatzen edo negua eta elur denboraldia iristeko irrikitan? Ez, uda gozatzen bai. Berua baino hotza hobeto erute hot, berua pasaten, baina, bueno, ez udia be gozatzen hot. Bueno, kanera orain udarako hartu dozu entretenimendu eder bat, mendi lasterketan asuntoagaz. Bai, lasterketa batzuk etxia bai, bueno, batzuk elurretatik urre, eta, bueno, gero guztuan durtzaren zuteko asmoka, baina, bai, udiaz gozatzen bai, itxasuaz bai, eta amengo gironaz. Piraua salie bebazarala uste dut? Bai, lehen gehitxo biltzen nintzen, baina, bai, uda hueltan beti biltzen aixa purtsu bat, aixialdi moguan, Aizia kompetituten da, baina... Eta mendi lasterketena, porque hasikera baten hasi zinen gehiago negura begire entrenamientu edo sasoia mantentzeko idea horrekin, ezta? Baina orain serio zabiz. Bai, holan da, hasi nintzen, bueno, mendiko eskizean askanien hilabete batzu bakarrik aldo eskia eta entrenata kompetitu, eta luze geratzen zen bestela. Eta orduan, entrenateko aitzakizia zen, bueno, karrera batzuk engoraz, nire taldeko batzuk etxe bezen ja, eta horrepen gantxa justan, eta hori guztan zat. Orduan askanean, udatan egu kompetituten. Eta zer topatzazu, mendi lasterketari? Eskizeak ez daukona, bueno, komoduo dala, hori bai, material aldetik eta entrenateko etxetik urten korrika etxen, eta autoizora joan bakatu, da asko ze errezago da, materiala eta infrastruktura aldetik, baina gero girua, ez? Batez Euskal Herriko lasterketetan zelako girua otetan. Birriten egon zara segaman, aurten bigarren goz. Bai. Eta hori komenta uste zulen, elkarrizketa hasi aurretik. Handauen giro hori, ez da, beste mundu bateko asunto. Bai, enik segula ez dut ikusi olako hori da. Bueno, kanpoko sentia pasatzen dago, itzala da. Han sentitzozun, bueno, han pasiboan ziar zoizela korrika, eske, erun etxotzu, astu txetxatzu nusa ozen da hone ambientiaz, pasada da. Eta zera itxik segamak? Zer dako berezia pro horrek? Pasaten dizen mendizak ez, aizkorritxi gora, eta andraitzetik eta oso politxa da, eta ikusteko be politxa da. Eta, bueno, ja berezin, ja honi betot, askan urtitan, ez tetx, antxina zuten zirimun romerizetara, olako gauzetara zuten gara ez, eta mendi eta kirol salientzako zikta derrigorrezko bat da ez, eta girua berezia da, urten egondan giruaz, pasadan. Berolarri igual. Gutzako bai, korrika etxeko. Ikusteko ondo, bai. Kriston beru etxean, bai. Baina ikuslientzako pasada bat, asko keiuenan goizan lo, eta gero etxezen unber bat zentia, eta zelako gustora dut ezen, bueno, gustora. Guzein beste. Eskerrak esentik ura botate dutzen da ez da gizu, eta engenun. Bueno, dozelan mendi lasterketa asko hementik etxetik urre die, hemen inguruen, Euskal Herri inguruen, eta eskerrak, porque lanean be... Egun gehiago eskatuteko ez hauz, momentu honetan? Ez, kartutxo asko gaztatez neguan amendik ara ebiltzeko, eta, bueno, eskerrak lankidia ondo portaten dizen, eta... Hasi die zorrako obraten? Bai, batzuk, ondi baukatez batzuk, zorko, bai. Guardia batzuk iteko? Bai, hone baukatez, guardia esente baukatez. Izan be, neguko denboraldien, eski proba batako zunien, zenbat denpora behar dozu? Porque txapelketa berez edo lehiaketa berez ez da egun bakarrikoa izaten, proba diferentik egoten die batzutan, da egun bat baino gehiago izaten da, baina ganera joan behar da, bai? Horixe, bai. Normalian, aurten adiz izan dira munduko kopako 6 etapa moduan, zan geinke, eta mundialak. Horreia astebeteko iraupenako da proba gehiago dira. Baina munduko kopakutan izaten dira edo 2 proba edo 3 proba. Eta askotan tartian deskantzu egun bateaz. Orduan, eurak probak 3 egun irauten da, igual barizakua, zapatua eta domekia. Baina aurretik behintzat egun bat juteko eta segun nun da, bueltatzeko bai, 5 egun berrixatotez, konpetitzen juteko bakarrik. Orduan edozein laneaz bezin jaulako honetan konpetitu, behintzat Euskalduna izan da. Eta gero ganera zuzabizen mailan ibilteko, pentsatzen dut txarra behintzat ez dela izango apurbet lela joan, ez dakit egokitzapena dan berbea, baina apuret ikusi egon... Alturan bada egokitzapena, alturara bai, ez gozelako oso itxuta alturara, eta beti saiatzen gara bizperan bilbidien zatitxua bentsat ikusten. Igual da goixian heldu eta bertan momentuan pizkatxu bat entrenaten joan eta bilbidea gitxi gora bera nundin ora jungo dan, zelako edurra da hon,
batez be bajadak zelakoat izen, aurretik bakixu etxen dago nuntz eta gero aruntz eta, asko laguntzen dago. Gero karreran soizenian itzu-itzuan, danok moten dugu gehiago aldana baino, eta, bintzat, baginak esapurtzeko, ez, pizkatxo bat. Gehienak izaten dira, Alpetan? Proba gehienak? Bai. Beti oten da Pirineotan baten bat, Andorran askan urte guztietan munduko kopako proba bat onda. Ondala 2 urte Katalunian bakeiran behon zen proba bat, baina beste gehienak Alpetan, eta sartzen dagoz, Txinan askan 2 urtitanen ja, datorren urtean bai Txinan bat egongo da, eta nahi dabe estatu batuetakoren bat sartu, edo Kanada, edo angua pesaten da, txapelketa guztia dira Europa. Nahi izan mendiko eskizia, hemen, Alpetan daukolain jargeizen, eta sortu zala, sortu uste gitzi, baina handauko inar gezen, eta orduan karrera gezenak handira, eta talderik indartzuena handa hoz, italiarrak, frantziarrak, suitzarrak, austriarrak, horretira holan potentienak. Eta zuk esan duzu, segun eta ze lan mota dakozun, hori ustartutea oso gatsa dala. Zu, oindala gitxira arte, liburu artean ibilizebo, liburu artean edo, irakasle modura ibilizara. Bai, hemen ondoko institutu baten behon nintzen, biharrean, ibarreko landa, ametik ara. Baina, gero nahi neban txapelketetara esun, eta zine ban. Eta, ikusi neban zuhiltzaile batzuk, horretako aukera gehiago eukela, eta European ima usten, eta hor pasan eban aldaketia. Orduan, aldaketa hori izan zen, praktikotasunegaitik, edo berezuk lehendik eukidozulako beti, ez dakit bokazioa da, baina gogoa? Aurretipe gogoan eukan, baina egizia da unibertsitate garaizan edo beti erakarrintxe guztan pilo bat, baina ikustenan zer zinezko moduan emakume batentzat edo nintzako behintzat. Eta hor oztopo asko gainditzu bertsia horaz, batzuk realak, beste batzuk igual mentalak edo gizarteko oztopuak lortzeko zuhiltzaile izatera. Ezke horretan sartu gure nauen bebai, zuhiltzaileak momentu honetan ez dakiz zenbat izango dien neskak? Dozena bat inguru, 12-15 gara, Bizkaia, nik ezagutza desenak, hegoaldean. Bizkaia Gipuzkoa Araba, da Nafarroan beste 2 ez dut desenak ezagutzen, eidaoz, eta iparraldean ja ez dakitz, baina 20 bera. Eta mendiko eskia, bebai oso maskulinizatuta dau, ero han badau ja emakume eskontzeko tarte zabalago? Proportzioan emakume askoz gitxio gara, ondira Euskal Herriko txapelketak 3 neska ongarina. Eta txikinen kategorizetan podiuma osatu ezin izan dana, edo 5 neska, edo askoz gitxio gara. Internazionalki bebai, eta Katalunian eta bebai, baina Euskal Herrian ez da oso neska gitxigarela bai. Ez dut esango, oso maskulinizatu honik, baina bai, proportzioan askoz gitxio gara. Eta zuzelan daroa zu, bai zure egunerokotasunean, bai konpetitzerakoan, batez be esango dugu, batez be gizonezkoena dan mundu horretan ibiltea. Ja, zuretzako, ez dakit, trabaren bat topau dozun, porque lehen esan duzu, igual batzuk gehiago nireak. Bai, trabak igual bai, baina, txarto ni personalki ez, baina igual bai, hasi izan naizelako inguru neska eta mutilen kuadria batekoa naiz, ikastolan bai beti bilizan gara neskak eta mutia batera, nire lagun honenak txikitzan mutia zin batzuk, ez da izan nitzako personalki hori oztopo bat, baina bai sozialki eta konstientez garin oztopo asko daukauz ondinoko gainditzeko, eta hor bai, hori ez, naiz da zuhiltzaile lanak beti erakarri xan zozer ezinezko moduan ikusten eban, ez? Azkanean ez paukau, hor zelan da ondeitzerako Dream Gap, ez paukau referente bat, gu identifikata sentitzen gaina, ez dugu horretan amesten, ez? Orduan ni txikitzan ez neukan, emakume zuhiltzaile referente bapez. Orduan, guztiot hortik bai oztopo horrek bai eukiotezela. Eta kirol munduan, bai. Azkenean nortzut dira kirolari profesionalak, 180 piku bat gizonezko bat dira. Eta gaina kirol konkreto batzutan, ez? Eta beste oztopo bat, honega zerikusirik ez tegona, baina oztopoa badana zuretzako, eta da, zu Mendesa arrasara,
elurre etxetik gertuen ez tekizema kilometrotara egongo den. Eta alan dabe, hori, bigarren zara, munduko bigarrena. Hori be, ez dakit, zuen inguruen eta zure aurkariek eta ez pentsaten eure kostaldeakoak izango dienik. Ez, gehienak ez. Eurentzako arraro izango dabe bai, ez? Bai, batzuri izan xauten unbixina isen, arretxuta gelditzen dira, bai. Eta zelan, kirola, engantxa ustan kirolanek, eta ez dakit batzutan, esan hemen jo, zemat eta gatxoa goizora kartzeo zu da, ez dakit, igual, bai, edo zinezko horrek erakartasun punto hori hauko, ez? Eta, aparte, kirolonek hainbeste engantxa ustan, eta hobetzen nahi horrek, hainbeste betetzen gauza baterako goixaldian esnatziak edo kilometruak etxiak konpensa etxotzu, orduan gustora etxozu. Baina zuk txapelketaz aparte gero elurretara joateko be, holan, asteburutan inbarko dozuz, olako bidaia? Ni pila bidar guarditxik urten eta hartu furgonetia eta Pirineutara noia. Bueno, pilo bidar, eta egun gitxi baukatez, batzutan enjote Baldezkareira joan, entrenamentuain eta huelta eta olakoak. Azkanian batez be munduko kopako maila emon alixateko fizikoki aldozu entrena korrika edo bizikletan edo baina esposu benetan eskiaten ataratotzuen esatizia itzala da. Berez be beste nesken maila batez be bajatzeko orduan eta teknikoki niria baino altua da. Entrenaten bozu edurtzatik kanpo gehiago, are gatxagoz. Eta orduan honegaz guztiegaz zelan da posible? Munduko bigarrena izatea? Esfortzu handizaz, ilusio handizaz, eta goguaz, kilometro asko enja. Ez to kalkula kilometro, baina imagina dut aurtenengo negazela, ez da gizema, baina asko. Zoratzen egongo zinen, klaro? Amaitxu zan temporadia, eta, esnatzen nintzen da, nuna gaur, hemen hau, ez dakit nunan, leku batetik bestera, etorri, lanen, joan barriro, entrenaten, gero karretara, egazkin bat hartu, gara, ona, baina, bueno. Ze momentu geratzen zara, denboraldiko ze momentu, bat badeko zuelan grabeta? Azkan munduko kopako banakakuaz, xanzan gainera askan probia, kantzatan eguan, igual fizikoki baino gehiago mentalki hainbeste huelta eta emon, eta karreria oso ondo urtenaten, egokizia izan zen nire gaitxasunetarako edur oso astu nagoan, baina bajatzeko orduan, ikusi nahan batzuk aurreatzen erazala, sekula ez dut esena bajatzen aurreatu, da, emozionain nintzen, ostra, honek aurreatzen, ez da, esan, inkak errementata eukelako, danok eukauzen, baina, hanik iztarrantzia bat ez da, aguanta jozten, eta horri bil nintzen, laugarren, bosgarren, azkain bosgarren amaitxunean, baina, holan amaitzia temporada munduko kopia, gero jotez beste batzuk kanpoko, baina, izan zen, kriston postasuna. Eta, honek zure postasunaz aparte badeko beste kompensaziorik esan gure dut. Zuk, garbi dau, azpiegitura aldetik, bizileko aldetik, handicap handi bateko zula zure aurkariekiko. Ez dakit, hori konpensaten da laguntzekin edo ekonomikoki, zeu zera? Keba. Ez du kalkulaten, ez daukatelako neure joi bat eta asko gustatzen dut orduan ez du kalkulaten, ez ema diru gaztaten honetan, baina ekonomikoki urte bat egon nintzen bat bastineko bekiaz eta orduan eukinean laguntza ekonomikoa, baina justo istripu bat eukinean lasterketa baten eta ligamentu gurutzatu apurtu nahan, eta justo urte horretan izan zen, orduan ezin izan eban nahi beste doal, beste aprobetxa aukera hori. Eta, bestela oso gatsa da, holako kirol baten ekonomikoki kompensatia gaztatosun guztia. Bakarrik selezioa zoazenean, deko zuz... Bai, Espainiko selezioaz gaztu guztia daukauz ordainduta, bidaia, alojamendua, inskripzioak eta material, gelak eta karreta mertzena hori dana ordainduta egitzen dugu. Eta Euskal Selekzioaz gehiena ordainduta egitzen dugu, bidaia aldetik eta, baina entrenateko mobidun berda eta horretaz aparte beste karre batzuken biosuz bestitan ondo goteko. Eta horre norbere kontura esan dira. Bai, material aldetik baukat marka batzuk emoten hauen materiala. Baina eskiei buruz eta gabiz. Bai, eskizak, adidez botak neuke eroste horaz. Eskizapai, fijazioa bai, erropa bai.
eta, bueno, azkenean, gaztu gitxia, ez? Oine materialari buruz ari garela. Esplikau narruena, piel de foka. Ai, jo, ekarri bine bat, ez da. Igual jendea pentsiko dau, mendiko eskie eta iraupen eskie, igual, baten gazta bingo dau igual, ez? Ez da gitxema bidarra saldu duten, ja. Zuk etxos una fonda, ez, hori da iraupen eskiza, edo... Ez nik etxotena, travesiza, edo mendiko eskiza, edo ski mountainering, edo deitzotzen, ez? Bueno, ekarri bine, baina, eskiza, ez? Guk kola bateaz azpizan dauko, piel de foka deitzen jakona, gaur egun ez dela larrua, sintetikoa da, baina horretako uletxu batzuk, norabide baten, nanako lan tutututu. Eta orduan, gorut zoizela, ule horrek beste norantzan doizelez, ez dutze izten txirriztetzen eskizari beruntz, baina gorutz bai. Orduan, horrek iztotzu gora joten. Eta eruten dugu atzeko taloneria solte, eta orduan, oine igo eta puntiaz bultzatzen dugu. Eta bera bajatzeko, txenduna larroa kendu, eta talonera aldatu, eta eskiza engantza, edo fija. Eta hor bajatzen gara alpinoko edozein eskiatzaile moduan. Eta zure parte fuertea zauztezu dela, goranzkoa? Beranz baino beto? Bai, lehen jamen hasi nintzanean Pirineutan da Euskal Herrian petzena beruzkoa zela nire alde fuertia, baina gero ez nintzen alpitara kompetituten da zenean, ostra, honek zelan bajatzen da, le guztietatik aurreatzen usten, batez edurra gatxauanean, eta orduan fiziko entrenatia igual errezago da, bueno. Bai, errezago da, teknikia hobetzia txikitzatik ez pasa eskiaten oso gatsa da. Eta zuri orduan, ekonomikoki galerak eragiten badauz. Hainbesteko kilometrokadak sartu behar baduzuz, gitxi deskantza, lanarekin uztartu, ze moten dutzu zuri eskiak eta elurrak eta mendiek? Asaltzia gatsa da, mendizak zelako asetasuna edo betetasuna egotena sentitzena, neu. Eta batez be, mendiza edurtuta daunean. Eta mendiko eskizari esker heldu alzara mendi elurtu batzutara piztakin, remontekin da zintzarinak heldu. Eta inorrez da ona. Momentu batzuan da, ion tontor batera ikusian tontor pia edurtuta edo kriston distantziarako da osen mendizak eta holako satisfazioa eta asaltzia gatxana. Eta gaina, zeukilon da gero hori eskiaten bajatzia, omendi lastarketetan bajatzeko eskiza botatot ez faltan askotan zara, eskiza ebekiko ganea zean hon. Orduan da, beste bat egonestan leku betez, non horregongo zalako, baina momentu horretan zeu bakarrik egotia leku horretan, elur hori zeuk estreinatea moduen, hori zenlik esentzazio hori? Bai, hori da bat, da gero aparte kompetitzia begustatzen da, azkenean kompetizioan ez da hori daukazula, aurretik pasa dira batzuk. Baina kompetizioa begustatzen da, eta kirol honetako kompetizioak askotan zauz leku oso salvajietan, naiz da kompetizio baten barruan egon. Beste kirol batzutan igual ez tozuna lortzen, ez? Oso inguru moldatuan edo gizak geurrekotu duguna, ez? Baina mendizan oso salvajia. Eta zuri hau datortzu, Suitzan izen duelako Erasmus bet? Bai, horre engantxan izan kirol honetara, aurretik probatan eukan, alpinoia etxen eman familizia askolan, noixipen juten izan eta asko gustatzen zaten eskiatia txikitzatik, baina han euskaldun batzuk egoazen antxe, karreria ikasten eta ezagutura zan, tipikoa nona oso izela, euskaldun batzuk, pasakotzu kontatu ez da ikizea, justo mendiko eskizia etxeben, da zintzan eurakin jun, eta Euskal Federazioak antolatzen olako ikastaro batzuk, eta napunten izan, da jente keixo zautunean, eta engantxa justan honek kirolan. Esan duzu, inorkikutu ez dauen elurretik ibiltea, jendeak, personak berantzako prepara ez dauen inguruetatik, holako lekutan ibilita sustorik ez duzu inoz? Baten bat bai. Bai, pasan urtean Argentinan, Patagonian, adiez, glasiar baten konfundiun ginen bidez, leku batera zuen berginin, baina arrek ez gero ikusi, beste batera zuen ginean, eta grietak egoazan, eta eukien sustotxua, eta olakuak
handi-handila nik neukez ikusiot ez abalantxak, ikusiot jentia atrapata abalantxetan, ez jat zuzenian niri toka ez dau nire lagunik atrapa, baina bai istripuak holan ikustia, edo mendizan jauzitza jentia. Bai, bueno, kotxian bai ikustu istripuak eta... Bai. Eta lesioan kontu, esan duzu, oindala 2 urte izan zen? 3 urte, ja, bai. 3 urte, belauneko lotaioak hauzi zindu zen. Momentu horretan, zure, ganera, esan duzu, beka zenuka momentua zen, ikusten duzu zure ibilbidea, kirol ibilbidea, ez dakit arriskoan egon lehiken, baina geldialdi oso importante izan lehikela. Bai, bertan momentuan, ja, eskiatia utza, urrun ikusten eban. Ikusten zarenean, han etxean geldirik operazio bat eta gero ezin jozula tolostu belauna, eskia alixango noiz. Eta gero, alixango kompetidu, bai izan, gehien gustatzen zatena, bueno, gehienetariko gustatzen zatena, metzaten nire hobi guztokuena ezin botein, bai, gurutik gauz asko pasatzen zatzuz ez. Baina gero eskia duzunean, goratzen, bueno, eskizat aztuko, lehenengo guna eskian ebanean operazioa eta gero, handik 6-7 betera, subidoi bat, ez da emotean, bitxuko. Horrea eskarreriaz aparte hori izan da igual, kiroli bibliodeko beste momentu berezi bat. Barrio zintxasin hori izan zen, bai. Butraitzetik bera, barriro eskia den, zelako posa. Eta zenbat ez dakit ze adin tartetan mobitzen zari kirol honetan? Noiz arte ibili leike goi maila baten konpetitzen? Ez dakit, aurten uste dute munduko kopan nesketatik bentzan nagusitzen naiz. Pasan urtean guazan beste batzu nagusia, baina aurten ez dira hon, eta nagusitzen naiz. Eta bueno, ez da korrika moguan fizikoki hainbeste desgastate dutzuna, artikularki eta ez da holez impactorik eta, baina hotzak eta bidaiak eta be desgastaten da. Orduan, ez dakit, kastia fuerte datoz, da, bueno, nire nau horrek eraitzen, gustora non bitxartin zeiduko, eta ena benin hainbeste beteten, bakitxe eskiaten zeiduko dela, baina igual, ez kompetibuen. Eta falta don eskaloitxu hori goteko zeure buruari erronka hori minitzazu? Lehenengo izate hori edo ez? Ez dute, ez real ikusten, ez dute plantea horretara, hori, ezinezkoa ikusteo, eta aparte lortzeko enberko nebana, orduan izan berko nintzala alpetara bizitzen, edo ez da izan berko neban. Eta horretarako plani momentu zen? Ontxe, amendik urten da eskiaten izan berko nintzen. Ez da kompatiblia beste danaz. Orduan gozatzeak ipiniko da muga, ez? Bai, gozatziari ez dutzatenean, kompetidutia bentsate maila honetan. Gero dauz, karrera herriko jauak eta batzuk oso potentiak, horrek asmo daukat etxeko aldoten bitxartian bentsat. Hemen altitoi bat edo pirramenta, badala mendiko eskiko karrera ezagunena, horrek este zirkuitu harreten barruan dauz, Gran Kurs deitzen dana, horrek bai, zeitzeko asmo daukat. Izan be, zuri komeni jatzuz, zemat eta froga luzi hauek edo gogorra hauek esan daigun. Eta justo, mendiko eskia doa beste sistema bat erantza. Hori da, bai, tendentzia da, espektakuluen bila edo, karrera esplosibo hauak, inguru mugatu hauan grabalixateko, bizizauak, teknikak kriston garrantzizau. Ikusgarri hauek igual, ez? Publikoantzako dana dalako, ez? Bai, grabalixateko eta olimpismo horren atzetik, kirolari ekonomikoki eta ikerkuntza aldetik eta material aldetik bultzada bat emoteko edo injartzeko, ez? Eta horrek gure edo beste karrera tipua gustoko dugunon zako desventaja edo, bueno, beste alderuz doia, ez? Eta niri gehiago gustatzen zatez, luziak eta pakakuak, taldeka dizenak, horrek guztoko bat, ez. Olimpismoa da kirol honen etorkizuna? Horrek emongotxo salto kualitatibo hori laguntza gehiago egiteko, honetara dedikau izateko? Ni guztu neurri baten baietz. Igual mendiko eskiko esentzia pizka galduko dau. Estandarizazio horren atzetik. Baina olimpiko ez dozen kirolek dauken diru laguntzak eta inbertzio ekonomikoa txikino dira. Orduan, kirol minoritario batentzako eta gastu asko gozenak
nik uste dut honben gotzola. Baina igual hengo dira bi adar moduan, ez? Igual atletismoan da oso moduan bi adar edo popularraua eta karrera estilo bat, eta bestia ja profesionaltze bidian, inguru mugatu hauetan, estandarrauak, espektakularro, errezao, horrutz. Bueno, ikusiko da norantza doan, alan da bezuk esan dozuk osatzen segidu nahi dozula, eta uste dut plan horren barruan, badeko zula proiektu bat emetik itxira agostuan nahi dozuna. Bai. Ez dana kompetizioa, baina badeko mendiarekin zer ikusia. Kompetizioaz ez dauko zer ikusia. Kontau zer da? Bai, Kirgistanera goiaz 6 lagun, eta piko leheninera igoteko asmo haukau, eta aldogun neinian edo aldoguzen zatira bintzat eskizakin nion eta bajatzeko. Bai, eta denporia baukau eta baldintza klimatologikuk badoz, inguruko tontorrak edo tontortxua deskurri du klimatateko orduan edo eguraldi txarra badago izan, behian, ibiltzeko eskizakin. Horrek izango dio zure oporrak? Bai. Hori azpio deskantzu, egudako deskantzu. Bai. Eta zein eri okurri duiak hori, edo beste referentziren bat eukido zuelako, edo? Bai, referentziak, eta ni plana proposatu egin usten, esan izan nik egin plan bat, eta duda duzen garen, animatu zera, bai. Eta ilusio handiz eukat horretarako, bai. Osan da, naia. Gozatu. Ezkerrik asko. Eta egungo gara, bueltan, a ber zera joan dan. Ia, kontakotzu. Txiberi. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.